AOCHA.info. Bi minbizi mota ditu, bat prostatan eta bestea biriketan. Aurretik horien garapena edota komplikazioak zeintzuk izango diren jakiterik ez dagoelari. Eta minbizi horiek direla eta radioterapia zein kimioterapia jasotzen ari da. Hori da gartzelen arduradun zuzena den gobernu espainolak Ventura Tomerekiko eta larriki gaixorik dauden gainontzekiko 11 euskal presoekiko hartu duen erabaki politikoa. Espetxean mantentzea, gradurik gogorrenean, eta beraien etxetik eta familiaren gandik egunka eta egunka kilometrotara. Zigoro eta errepresio hutsean, txantajean eta mendekuan oinarritutako erabaki politikoa da, honakoa. Oinarrizko eskubide guztiak bortxatzen dituen erabaki politikoa da, eta presoen, kasu honetan Venturaren bizia, arrisku bizi eta errealan jartzen du. Ezin dugu onartu eta ez dugu onartuko gartzela zigor bat eriotza zigor bihurtzea. Eta honen aurrean, Venturaren eta gainontzeko preso gaixoen osasun eta bizitza eskubideen berme bakarra geu gara. Ventura eta besteak etxera bizirik ekartzeko formula bakarra. Gizarte aktibatu eta mobilizatu bat da. AOCHA.info.